Lehenengo aldiz eramango duzu familiarteko bat egoitza batera eta galdera hau bururatu zaizu. Zer egin behar da? Egoitzan sartzeko prozesuan pentsatzean, bide luze eta zaila izango dela iruditzen zaizu. Baina uste duzuna baino errazagoa da. Bizkaiko Foru Aldundiak bidean nola egin azalduko dizu pausoz pauso. Hasteko zure udaleko gizarte zerbitzuetara jo behar duzu eta zure egoera azaldu. Udala arduratuko da zure eskaera Bizkaiko Foru Aldundira helarazteaz. Bigarren, zuen etxera Foru Aldundiko gizarte langintza arloko langilea eta mediku edo psikologoa joango dira. Elkarrekin ebaluatuko dituzte zure familiartekoaren egoera eta premiak. Era horretan, Foru Aldundiak mendekotasun maila deritzona zehaztuko du. 3 mendekotasun maila daude. Lehenengo maila, bigarren maila eta hirugarren maila. Bigarren eta hirugarren maila aitortuz gero, egoitzan sar daiteke. Zure familiartekoaren egoera ekonomikoaren arabera, koordainketa ezarriko da, haren eta Foru Aldundiaren artean. Zure familiartekoak bere pentsioaren 90% ordainduko du gehienez ere, aurrezkiak ez baditu. Hurrengo pausua, hau da, zure ustez, zure familiartekoaren premietara gehien egokitzen den egoitza aukeratzea. Eta azkenik, batez beste, 70 eguneko epean zure eskaeraren erantzuna jasoko duzu. Kitxo, dena prest! Aukeratu duzun egoitza beteta egonez gero, adinekoak koordainketan zehaztutako dirulaguntza bat jasoko du aukeratutako egoitzan plaza bat esleitzen zaion arte. Prozesu horri esker, Bizkaiko Foru Aldundiak herritarren ongizatea zaintzen du, eta bereziki adinekoena eta haren familiena. Elkarrekin lan egiten dugu gizarte hobe baten alde.